Gaur EAEko auzitegi nagusiak emandako beste ebazpen baten berri izan dugu. Ebazpen hau Vox alderdi ultraeskuindarrak sartutako helegite bati erantzutera dator, non EAEko udale legearen baitan euskarak duen eskubide eta euskarari aitortzen zaizkion espazioen kontra jotzen du bete-betean. Ez da lehen aldia alako ebazpenak, alako sententziak ezagutzen dituguna, eta badirudi, jada, badagoela nolabaiteko dinamika bat herri honetan, non sektore atzerakoienak bat egiten duten berriro ere euskararen kontra jotzeko. Ez da soilik euskararen kontrako eraso bat, herri honen burujabetza eta soberaniaren kontrako eraso betea da, eta uzten dugu nazio garen heinean, gure identitate propioa, nortasun propioa, hizkuntza propioa dugun herri bat garen heinean, inondik inora onartu ezin daitezkeen bezalako sententzien aurrean gaudela. Horretarako Euskal Herria Bilduk honen larritasuna azpimarratzeaz gain kalera ateratzeko deia zabaldu nahi du, eta horretarako izango dugu parada azaroan zehar. Jada konbokatuak dauden bai euskararen aldeko azaroaren lauan egingo den manifarako, gure ustez beharrezkoa da Bilboko kaleak betetzea zentzu horretan, eta bai eta Euskal Herria Bilduk ere azaro haren 18erako deituta daukan manifestazioan ere Bilboko kaleak hartzearena. Nazio bat gara, burujabetza behar dugu, eta euskarak herri honetan dagokion eskubide eta presentzia izan behar du.